Arratsaldeon Bilboko Bizkaia pilota lekutik, Kutxabank Ligako final aurrekoa jokatuko dute irudietan dituzuen lau pilotari hauek. Gauekak eta Gordonek, Justo eta Urrutiaren aurka. Bost bikotek parte hartu dute aurtengo txapelketan. Ligaxka bukatu ondoren, lehendabiziko postuan amaitu duen bikoteak txartela zuzenean lortu du datorren larun batean. Errege egunez hemen finala jokatu ahal izateko, Nekol eta Ibargarai izango dira hain zuzen ere bertan gaurko irabazleen zain egongo direnak, eta gaur 3 set eskuratzen dituen bikoteak lortuko du datorren larun baterako txartela. Bi aldiz jokatu dute aurtengo txapelketan bi bikote hauek elkarren kontra, bietan Justo eta Urrutia izan dira irabazle, baina 3 eta 2 oso gutxigatik irabazi dituzte biak, beraz pronostikoa nahikoa orekatua dago eta hemendik aurrera jokatzen hasiko diren partidak balioko du eta ez iraganak. Mikel Aierbe, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bi aurrelari veterano eta bi atzelari bizkaitar gazte. Bai, hori dek, ezta, aurrian, azkenengo 10-12 urteatako bi oilarrak edo bi figurak, eta atzian bai, Iker lehen urtian debutautakoa, eta Iñaki oendala hilabete eskas edo, bai, eta zeran, nik uste diate partidu berdintzu zamarra aurkezten dekela bintzat. 40 urte ditu Esteban Gauekak, Armintzarra da, 1,80 zentimetro eta 80 kilo. Atzelaria Iker Gordon, sopelakoa 27 urte, 1,83 zentimetro eta 80 kilo. Urdinetan aurrelaria Pablo Hernán Fusto, veterano hau ere 37 urte, 1,88 zentimetro eta 85 kilo. Eta denetan gazteena Iñaki Urrutia 23 urte, Armintzarra Esteban Gaueka bera bezalaxe. Hasi da final aurrekoa, Gordonen sakearekin. Justo Kairez erantzun dio ezkerrez Gaubeka. Asko arriskatu du goien, baina barruan izan da Urrutiaren pilotaka da. Txaparen gainean utzi Justok eta lehendabizikoa bereientzat bat eta huts. Bai, suerte pixkatekin, baina tanto izan du bek. Aurrekariak aipatu ditugu, bi partida jokatu dituztela, euren artean lehendabizikoa txapelketari hasiera eman ziona Armintzan, azaroaren 24an, 3 eta 2 irabazi zuten Fustok eta Urrutiak, baina tanto gehiago gaintzi duzten aurkariek 10 eta 4, 9 eta 10 eta 10 eta 3 lehendabiziko 3 setetan, eta azken biak 8 eta 10 eta 9 eta 10 irabazi zituzten Gaubekak eta Gordonek. Bigarren garaipena argiseagoa izan zen, 5 setetan erabakitzen, baina azken bietan 4 tanto baino ez zituzten egin bien artean Gaubekak eta Gordonek. Jokoan bigarren tantoa Justo aztertu egin zaio, ala ere eramateko gai izan da, eta bote txiki egin dio gero Justori. Neiko indik hor gorputza paetaldea sartu dik eta salto txikitxo baltan eman dik, eta neiko indik Ikerrek. Berdinketa. Sakea. Gordonek aterako du. Urrutia. Justo, eman dio. Ondo Gaubeka ere. Zabaletik. Ondo bildu du Urrutiak. Gordon. Gaubeka. Kostatzen ari zaila pilota mugitzea. Bai. Hobeto guen, zeban, ondo Iñaki. Justo sartuko da jokoa, baina gaizki sartu. Bai, gaizki sartu dek hor oso berak hain di pelota da usteko obio guan. Bai, Iñaki gaina jarrita zitxon da. Bai. Ez dakigu pelota oraindik hotza dagoelako edo zeken xamarra delako, baina kostatzen ari zaie mugitzea. Bigarren tanto egin dute Gaubekak eta Gordonek. Bote kaskarra egin eta arrotu egin du, hala ere tanto gaizki sartu da Justo. Ez zerretzuen sakea zen, baina argentinarrak gaizki ipini du pala. Eta zuzenean kontrakantxara alde egin dio.
3-1. Setak betiko moduan 10 tantora jokatuko dituzte. 3 egiten dituenak lortuko du finaleko atea zabaltzea. Gaubeka, Justo. Gaubekaren bipareta, igarri egin dio Justo, kondo. Urrutia. Eta zaila zen Gaubekaren zat, ondo moldatu da. Ezkerrezaren bikain. Tikitaka polita aurrelarien artean. Bai, arke ditu. Ondo. Osona, urrutiaren pilotaka da, aukerakoa Fustoren zat. Erki, Gaubeka, oso toki txarrean jarri dio. Ipareta orain bai. Aiatikoek. Bai, gainean jarri. Bai. Eraman Gaubeka, gaze tantoa. Justo ez dio, zer egin. Batez. Ezkerrez geixiago. Ondo Iker, nik kanpoa. Txaloak. Bai, hor Fusto ginik, Esteban lurren titxakan, Iker erdizalduta lauparen, da ez di bate asmatu. Baina azkenen behar jentzat tantua. Gaubeka bikain jokatu du tantu honetan. Bai, ezkerrez oso ondo ikusi Esteban, Bai. Bipaetare oso ona, baino, Iñaki nola, erraz gainea, Bipaeta ondo botata eta ere erraz, iritsi dek. Urrutiaren sakea. Berriz ere atzelaria, joan da Zabalera pelotaren bila, Erki gurutzatu. Gordon. Urrutia. Protagonismo hartzen ari da gaztea, lehenbiziko tantoetan. Justo. Hortxe du, argentinarrak. Zinean, Dabil. Bai, pasa ezintze bilek Esteban, Ondo jetxita, oso ondo jetxita. Beste bat, Fustorentzat. Orain gehiago enpalatu du. Emma atera joan da. Bai. Gordon eta kanpora alde egin dio Iruna. Baina, gogorra zituk, Pelote luzek eta gogorra zituk. 72 pilotaka da orain arte. Bigarren berdinketa Irunakoa. Oraingoz bere tokia aurkitu ezinik dabilena Justo. Hasiera hotxamarrak izan ohi ditu. Urrutiaren sakea. Utzi Gaubekak. Toki gutxi zaukan Gordonek. Urrutia. Eskatu Ikerrek. Kanpoa. Hasiera kaskarra eman dio Justok. Bai. Normalean erritmoa berari gustatzen zaio jartzea, baina hemen adibidez oso gutxi lagundu dio gorputzarekin palari. 4-3. Gordonek atera du. Gora Urrutiak. Bai, bizpairu pelotak adeukixik horre, txapain guruan, altura man nahi antzebilek, baina garo, arrisku gehitxo hartzen. Erdiak egin dituzte lehen da biziko sakean, labur gelditu zaio bai Gordoni. Lau eta bost. Bi atzelariak ondo. Hobeto Gaubeka Fusto baino, baina konta batean aldea besterik ez dago markagailuan. Urrutiaren sakea. Gaubeka. Argintzarrak atzera, bere herritarrak ederki eutsi dio. Enman orain Iñakik. Gordon. Justo, bien tartean jarritakoa. Ondo Iker. Bat erreza pelota hori, Justo aurrera. Ezin kendu Esteban egin pasa ezin zebilek. Urrutia. Gordon. Ondo. Erra. Iker, oso, pasatako pelotan nola. Bi atzelariak protagonista lehen da biziko tantegoetan. Gordon. Urrutia. Erra. Aurrelaria begira.
Lanean atzelariak tanto honetan. Beti gora ondo atera du Gaubekak, justo. Airez Gaubekak. Ez, ondo. Hogeita margarren pelotaka da Gordonena. Bildu Fustok. Oantxe intzio pixkat. Berez ere bai. Oantxe intziok, bi pelotaka da hauek. Oantxe intzio pixkat. Ederra izan da tantoa, hogeita mairu pilotaka da jo behar izan dituzte. Azkenean Fustok erabaki du lehen da bizikoan ezin, baina bigarrenean bai. Asko gaiztutu du pilota, Azkar Armarekin lehen da bizi, errebotean ondoren. Hirugarren berdinketa. Urrutiak atera. Errebotean Estebanek. Ondo, amotx gauzako errebotia, Hala ere, nola eraman duen. Zaiz Batez. zeukan Estebanek. Saldu indeko, saldu. Eraman Gordonek. Pelota zaila asko sartzen ari dira bi atzelariak. Justo, Eskura utuziok. Urrutia. Eraman Fustok. Gaubekak ondo jarritakoa. Hori ezin. Dotore jarrik horre. Ze lan egiten ari den Iñaki Urrutia zekalde horretan. Bilak Iker beare bai, oso lan hona egiten ditu bilak, Gaine ikusi behar ditu aurrela hauek atzela asko behartzeile, pelota txarra asko eta hor merita ondila zekatek. Baina partida hasiera badek, hor hotzien harrapatzen dik eta pelota txarra asko ditu ematen. Baina hor ritmo altu xamarrare bai, hasiera izateko. Partido luze jute baek, bate-batek antzeman goik. Sakea Gordonek, Urrutia. Beharra pelotaka da. Justo ezin. 7 eta 5. Baina bigarrenak eskerrez, ez gitxak goituta, Eskerrez hor pelota honek behantzako ez zitxakan zailtasun espezialik. Hiru pelota galdu ditu. Hori ez zitxakan, bate. Ikerren sakea. Utzi Fustok. Erandu xamar konturatu da sartzekoa zuela Estebanek. Hori ez. 8. Orain arteko alderik handien hauxe da markagailuan. Birritan izan dira bitanto aurretik, baina hiruz orain artez. 8 eta 5. Gaubeka eta Gordon aurretik. Justo. Gaubeka. Justo. Urrutia. Utzi Fustok. Gordon. Ondo, bai Iñakire. Eskubiz orain. Argintzarra. Erori egin zaio, 9 eta 8, 9 eta 5. Aukera handia gorriek. Bai, gorriak bikote bezala oso ondo dituk, Bilak, oso ondo. Eta ordinak, Fusto pare bat eski, Iñaki beste pare bat, eta hor txeziok aldia. Lehendabiziko set honetako azken sake atera du Iker Gordonek. Ondo, Iñaki. Eutxi Sopeloztarrak. Gaubeka. Justo. Atzera Gordonek, Urrutia barruan izango da. Ondo. Bai. Justo. Hori ez. Bai. Usteko guauan, Gaixi sartu egor Esteban. Usteko pelota guan. 6 eta 9. Garaiz daude oraindik urdinak markagailua iraultzeko, baina ez dituzte lan errazak izango. Urrutia. Gordon. Erantzunearra. Aurrean izango du Estebanek, okerra egingo dio, iritsi eta gaizto jarri, oso gaizto. Bai, ustekua, erreboteako igual
txarraz txatona errebotian, efektu askokin da... Bai. Oskar Bazar egingo zuen atzeko behira hori ikutu eta. Bai, Esteban Egor bote txarra intziok, eta ez dik erabaki txarra hartu, baina fustok antzeman intziok. Zazpi eta bederatzi. Urrutia. Iñakik indartzu, usteko esan diola uste dut, Ikerrek. Barruan, uala uste janik, Edo sartzeko esango ziren? Bai, ni uste diate barruan, uala, hemendik behintzat. Zortzi eta bederatzi. Bat berdintzeko, bi irabazteko behar dituzte Fustok eta Urrutiak lehen da biziko setau. Ies egindakoa Zabalera tanto izango da, bederatzi garrena ezin izan dute egin, lehen da biziko seta Mikel Gorrientzat. Bai, ala, ez da, alde pixkat atea eta azkenien hortaz aprobetxatu dituk. Gio urdinak taka txiki bat indie, baina bueno, azkenengo tanto nik uste ya suerte zindikela Estebanek, baina bueno, hemen dana balituik. Bueno, eta ez dakigu, bi bikote hauetatik zein izango dan hemen errege egunez, baina bikote bat bai, Nikol eta Ibar Garaik osatutakoa, hemen da Xavier. Bueno, kontrarioak ikusten, nortzuk izango te diren, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, bai, uste partido polita daula gaur, eta ber, kontrarien zain, ez? Goizean entrenatzen izan zarete biak, ez? Bai, hori da, geratu ginean, bueno, pixka bat entrenatzeko, ja, bi aste jokatu gabe, eta pixka bat, enkantzatzeko, jokatu garra dago, ez? Hasieran ipatu zenuten pixka bat elkar hartzea kostatzen ari zitzaizuela, emaitza begiratuta badirudi ari zaretela lortzen, ez? Bai, ez, uste dut ja aurkitu dugula termino medio bat esaten den bezala, biok gustora jokatzeko, ez? Kostatzen zaigu jokatzea, zen berak pelota asko jo barritu Palestino esatzeko, nik ere bai, kostatu zaigu, tarte hori topatzea, baina, bueno, uste dut topatu dugula eta ber final egunean funtzionatzen duen, ez? Urtean asko daramatzazu, baina adituek diote, inoiz baino beto zaudela gaur egun. Bai, ez, uste dut ja lehen urtean ere bai bost txapelketa jokatu, ofizialak bostetan finale iritsi, aurte lehenengoa, finalea ere bai, eta uste dut heldutasuna iritsi zaidala, ez, kirol mailan 32 urteia, eta uste dut ja kantxan egoten badaki dela, eta hori da gehien batez. Suerte eta gozatu partidarekin, eta larun batean zer gertatzen den. Bale, eskerrik asko zoi. Xavier Ibar Garai, Dan Nekolekin batera partida ikustera etorrita. Hauena sorpresa izan alda, Mikel, zuzenean txartela bereiek eskuratzea? Ez ziat uste, nik hasiera batian ikusten nian ibintza bikote bezala oso bikote potentia, baina, bueno, zea hori ikuste genian, ez da, elkar gora bera askokin, geho elkarrekin ituan askotan ondo ulertzen, geho askotan azerretu edo norbea bere kabuz jokatzen hasi, eta hor hola estek jokua batzen, ez da, hola este bikoti egiten. Baina gero beste alde batetik ikusi genian pixkat azteituan nian elkar ondo ulertzen da pixkat bakuitza bere pelota sartzen da orduan bikote oso potenti egite die, bilak oso jotzaile dituk, danek zekaken utzunia Xabierek primeran tapatzeziok esker horrekin eta guztia bikote bezala konpensatuena behar ditukela. Bilboko Bizkaia pilotalekuan final aurrekoa ikusten ari gara Kutxa Bank Ligari dagokiona, lehendabiziko seta Gaubekak eta Gordonek irabazi dute, baina 3 egin behar dira finala jokatu ahal izateko. Bi bikote hauen arteko orain artekoetan Fustok eta Urrutiak irabazi dute 3 eta 2, justu, gaur urtea, lehendabizikoa bestek eraman dute. Hasi da bigarrena, Urrutiaren sakearekin. Erantzun gogorra, Gordonena tanto izango da. Atzen gehatu Gordinaki, duda indik eta azkenian hor aurrak ajun berdek. Behin ateatakuan fronto jontan mintzat 8 ajun berdek. Eta atze samarrien gehatuek, eta azkenian botia aurrian intziok eta hor lanak asko zailtzitzuk. Sake atera du, zuzena Gordonek, ondo erantzun dio Fustok, tanto izango da.
Argentinarra pixkanaka partidan sartzen den, ikuskizun ona ikusi nahi dugu gaur. Prest dagoela ematen du Esteban Gaueka horretarako, baina justo Bai, pixkat... tristeantzean ikusi dugu lehen dariziko Bai. Beti izan dudek, pixkat motorra handiko mutila eta hotza marra. Nik uste hori urtiakine, gehiago antzeman gozako, ez da? Ostasun hori, gehiago kostatuko zako martxan jartzia. Urrutia. Ondo. Iker, oso. Baina goiti defentza oso ona sekak, Asko gozatzen dik, Iñakik eta asko oso ondo defenditzeik. Oain suerte zindakua Estebanena, Bieta bat. Lehen ere antzeko bat sartu dio Zabalean, da ere nahi gabe egindakoa. Baina berdin balio dute. Konzentratuta Fusto, sakearen zain. Eskubiz sartu da. Gora Gordonek. Eta erraz hautsa egin du hor. Bai. Zortzina partida jokatu dituzte orain arte txapelketan. Fustok eta Gauekak 20 puntu eskuratu dituzte. Gauekak eta Gordonek bat gutxiago 19 eta Nekolek eta Ibergaraik 21 lortu zituzten. Fustok eta Urrutiak 5 partida irabazi eta 3 galdu lehen da biziko fase horretan. Launa, Gauekak eta Gordonek 4 irabazi eta beste hainbeste galdu. Urrutiaren sakea eskura eman dio Gauekari. Ora, okerra sakeak orain ere. Bizak errezkan ikusi eskura eta ez die barkatu, ez da? Laukoteko veteranoena Esteban Gaueka, baina ilusioz gainezka dago. Bai, horrek Esteban beti ukik, oso kompetitibo izan dute, beti guaindikan hori oso ona ukik. Batzutan gehitxotan, ez da? Baina 40 urtekin dagoenikan ikuste joke frontoira gozez da ilusioz etortzen dekela eta hori gauza handia dek. Justo ezker paretaren kontra lortutakoa. 3. berdinketa, 2. joko honetan. Lehen da bizikoak izan duen jarraikortasuna faltatzen ari zaio, 2. Bai. honi. Lehen da bizikoa. Horrengo tantu egintzat oso pelotatu izan ditu. Luze. Horretan ari da pixka bat utxe egiten Urrutia 2. set honetan Menipein. Eskura eman dizkio pare bat sake Estebani, hau berriz luze egi atera du. Urrutia. Hortxe du justo bila joateko, baina berando xamarrabiatu da eta ez da iritsi. Gaueka. Ondo. Berriz ere Esteban. Ezker ezarri da justo ematen. Eskubiz iritsi da. Oso pelota zaila zen, nola jarri duen. Ondo, Iñaki. Earki jundeko aurrea. Valiente. Baita Gordon ere. Gaueka. Gordon. Justo. Estik asmatu. Gozakaitzio zieroz. Pablo, Esteban. Eman Urrutia. Earra. Baita honeke. Hola. 26 pilotakara jo dituzte 2. joko honetako 8. tantoan azkenean Ikerrek goiko koltsoira. Baina atzela jakeia ditu pelota gozatzen, horrela ja baino. Urrutia. Ea nola moldatzen den sakean. Creo que eskatuta izango da. Ondo, neikua Olako bi aurrela ukitaparen atzela jan aurrenengo inkizuna sakian behintza dut eta horrela jakendu.
Arresto erraza utxe egin du Iker Gordonek. Ezerretuena. 5-4 urdinak aurretik. Toki honean jarritakoa. Justorentzat egokia min egiteko. Mustik askoikin, Urrutia. Gaubeka, justo. Ondo. Ondo Iker, Oso oso pelota ondo. rectoa. Oso ondo Iker. Jotzen, azitzen aide pelota, oso ondo aide. Gaur aukerako pelota eta ez gai bildurre zehamat eta ez, agintzen aztendek. Eta atzekaldean errebotearen ondoren atzean Dan Nekol, Ibar Garairekin finala datorren larun batean jokatuko duena. Eta Ander Landeta ere bai. Eta parte hartu Eta Erike bai, hotze bezidanak. Erik Zubiri. Bai. Urdin. 6-5. Asko jatxidek, pelota, no? Normala baino gehitxo. Bost berdinketa izan ditugu orain arte. Bai, luzatu, bai, baino. Ez giritxi. 6-5 orain Urdinak aurretik. Gaubekak atzera. Urrutia. Ondo Iñaki. Iker. Ondo. Beharra, Iker. Hori Beharra. Guantxe Esteban esaten nahi dek, etortzeko atzetik aurrea. Arrazoi guztia zeka, hor atzela jan pelota ditu, atzela ja hor gaina karreran harrapatzen dik eta gorputzak indan emate jok eta hor netzako bintzatu ditu atzela batentzako pelota ikonenak. Airea sartzeko altura gintzet horrek ire karreran harrapatzen dik eta hor agintzen jartzea iz. Zenbakiero, bat egin dute markagailuan bigarren set honetan. 6. berdinketa. Neko Larri. Gaubeka, justo gutxi, Bai, beratu xamar. Sartzeko txarra, usteko ere txarra. Zazpi eta 6. Gorriek orain aurretik. Urrutia. Gaubeka, Zulora pelota. Bai, ondo, oso ondo. Justok ez du pasatzerik izan. Urrutia. Garra. Hortxe du, Justok. Guantxe pixkat. Ederki utzi dio Gordonek, Urrutia. Gora! Konfiantza, Iker konfiantza gintziok eta astin dintziok oneire. Baina hola oti hona dek. Hola otai, baina fresko zio, bezua lusatu itendik eta konfiantza gintziok. Beste berdinketa bat, 7. Bai, momentu, garrantzitsua dek gauzetian, 7. 2. Justo. Urrutia, ondo jarritakoa. Bai. Oso ondo, neki. Aprobetxatzen nahi dituko aurrek adituken aire horiek oso ondo dituko aprobetxatzen bi atzealaiak. Bai, bilan tartea, eman da gainea, frontu izerdian eman da. Bere burua animatzen, haupa este. Gaubeka. Hortxe du, min egiteko moduko pilota. Egin dezake, Bai. Zortzina. Bai, leheno bezala sakian egon deko errua, Berdinketaz josita doa jokoa. Eta Fustok 54 pilotaka da eta Urrutiak 70. Harrigarria datu. Bai. Oso gutxitan, nik behin ez diat ikusi olako, justo olako zenbaki
olako pelotaka gutxikin. Batu da Argentinarra, Gaubeka. Pasatzea lortu du. 9-8. Etzekien eskatu edo zer egin dion atzelariak eta bada ezpada ere. Baina bea olako lanetan maixu dek, hor pasatako pelota eskerrez, da hoi golpe horrekin harritu ziu beti honek, Pablo. Ez tekela dominatzen ere, golpe hori dominatu izan dui, baina beti. Urrutia. Gaubeka. Aurrean harrapatuko du Estebanek. Justo. Gaubeka, Justo Eskubiz. Gordon. Sartzin gozako. Justok erantzukizun hartu nahi. Berriro zabalea, ez tekearra hori. Eta ona izango da. Ez, baztertu egin zaio bederatzina. Ez dakit arlakorik askotan gertatuko zen, baina batetik bederatzira tantoro berdinketa izan da. Gehiago ezinezkoa. Bai. Harritzekoa, horren beste berdinketa, Aurrengotik azkenengo tantoa. Guantxo, buskatuko epa. Baten alde edo bestearen alde. Alde handia dago tantoa zeinek egingo. Bai, asko aldatzen dek, fina aurreko hau. Ona dek, zakia. Gordon, Justo, kanpora. Kanpora, txapa jodu eta gorriek bigarren urratsa egin dute. Ez da erabakigarria, baina 3 aukera izango dituzte orain, set bat irabazteko. Eta lehen, aipatu diagu Mikel, adibidez, lehen da biziko jardunaldian, Armintzan, azken bisetak, eta besteare bai, 3 setak, 10-9, 10-9 eta 10-8 galdu zieten Gaubekak eta Gordonek. Eta agian gaur, zergatik ez? Estebanek golpia bota intzioko Rebaspare. Baina bote egiten utzita gero. Bai. Datorren larun batean jokatuko da pala finala arratsaldeko 5etan zuzenean ikusi ahal izango duzu hemen Euskal Telebistaren 4. katean eta ondoren palamotzeko partida ere izango da. Gaur 2 final aurrekoak ikusi ditugu. Lehendabizikoan Urkurigaraik eta Quintanak 2 eta huts irabazi dute Ibarguren eta Irigoyenen aurka, eta bigarrenean Bekas eta Ormat nagusitu dira 2 eta huts hauek ere Ibarguren bigarrena eta Marinelarenaren aurka. Frantziarrak 4 pilotariak, bata landetatik etorritakoa eta beste 3 biharnekoak han sekulako lana egiten ari ditu Mikel azken urtetan. Bai, eta antzematen dek, oso lan hona egiten nahi ditu, jende gaztia ateatzen nahi dek, hemen ikuste, profesionaletan ja bi mutil sartuta zabestik, eta hor afizionau mailan, hor punta-puntan jende desente nahi ditu sartzen. Eta, bueno, seinale lan iten ondo ideala. Hemen sorpresik etziok. Eta bai, gaina jende gaztia eta harritze zaila jende oso pelotari, 20 urtekin, 21 urtekin uste ditu frontoian jogatzen da oso modu honian. Gauza oso polita egiten, gauza oso ondo jogatzen, bai. Jo jende indartzuare bai, jende oso potentia, baina jende oso bisila eta bai, azkarra frontoian. Bai. Urrutiak eta Gaubekak, Armintzarrek jo dituzte orain arte pilotaka da gehien, 75na, 73 Gordonek eta bat gutxiago, Fustok 72. Fustok gutxina, nik uste hau afaiba jogatuko nik, bere profesional ibilbidean ez tekela baina pasau. Afaiba jogatuko nik. Urrutiak 7 pilota galdu ditu, 6 Gordonek, baina lan ona egiten ari dira 2-2. Astera doa 3. jokoa, urdinek jarriko dute pilota abian, eta hemendik aurrerako 3 irabazi behar dituzte Fustok eta Urrutiak datorren larun bateko finalean izan nahi baldin badute.
Botea oso aurrera egin dio Urrutiari. Pelota berria da jakina. Setero aldatu egiten baitute. Pelota oso onak, Zarata eta ana izugarria. Soinua. Jo emate bai jo ikusteka ertetzea ala pelota harki, Enpale honak inda eman ezkio pelota oso ondo ertetzen den. Baina ez bai jo ondo ematen. Atzera Gaubekak. Eskubiz Justo, errebotean. Bere burua lurrean zuela saiatu da. Zorropu bezala indibideak eta... 15 pilotaka da. Hirugarren seteko lehendabiziko tanto egiteko. Justo eta Urrutiak erdietsi dute lehendabizikoa. Urrutiaren sakea, orainari arazoak sakeari botea behar bezala egiteko. Justo, Gaubeka. Ondo Esteban. Ezin azkenean, asko baztertu zaio, baina meritua Gaubekarena enman eta enman aritu baita. Bai, hor efektu asko sartu zio eta eskerpa eta ikutu orduko jetxita bastartu indek hor. Bi aurrelariak aritu dira, nor baino nor indartsuago. Justo azkeneko pilotaka da, jo gabe gelditu da. Oso ederki bideratu dute Gaubekak eta Gordonek final aurrekoa. Atera du Gordonek. Utzi Fustok, Urrutia. Iñaki Urrutia, sakea ateratzeko prest. Gaubekak utzi. Gordon. Oma ezkerka da. Eskubiz saiatu da orain Argentinarra. Eutsi Gordonek. Urrutia. Esteban. Botela Ester ederki atzeratu du. Eraman goi gonen. Errebotea zaila hona da. Urrutia. Justo zazpian ederki zabaldu du. Ondo Iker. Bote egin baino lehen Urrutia. Justo. Eskuda eman dio. Gurutzatu. Gaubekak eta ezin. Ondo aidek Esteban, oso ondo aidek. Hor paetea sartzen. Asko gurutzatzen Fustoi pelota. Partido oso kompletu egiten nahi dek. Lan zikina asko, pelota txarra askora ematen. Lan oso ondo egiten nahi dek. Bina. Ikerren sakea. Urrutia. Justo. Efektu handiarekin. Estebanek atzeratu. Urrutia. Gordon. Justo. Hori bai. Han egin du pilotak. Gordon. Aurrekua utze indik, Bai, behar burumak urtzio bazekik hor utze egitea leno ondala. Hiru eta bi, urdin. Setetan, bi eta huts aurretik dira aurkariak. Gaubeka. Justo. Ematera joan da, baina gehiagi jitsi du pilota Gordonek.
4-2. Bildurrik gabe ari da pilota astintzen. Eta arrisku... Bai, normala, hor... Eramatea jute badaiz, bueno, seguridade gehiago dakak, baina aurkari ja gutxi jo estutzen dek. Eta nik uste ondo joatzen Iker Beare bai. Nikolarri. Urrutia. Haueka. Ezkerrez, finik uste jarretzen bai. Ondo Iñaki. Justo. Gaubeka, hortxe zuen, baina... Eharra, pelotaka da. Goiti jotakoa, eraman. Ondo Iker. Gordonek. Urrutia. Justo. Bai, nola sartu eta asma bindik. Ondo, Iñaki. Bote ingo dio Fustori, sartu ala ere. Gaubeka. Fusto. Nola eraman duen. Bai. Okerra egin dio Fustori eta gero bere burua saldu du. Eskura. Honek. Hor gelituko da pelota. Eharra pelotaka da, Hori perfekzioa pelotaka da hortan. Eta horretek egindako lana? Bai, hori dek. Lan zikin asko eta gero harrapatu ikenian ez barkatu. Aurreko hau, bai. Hortxe zuen, Fustor ez barkatzekoa. Baina hau dek. Hobeto ez dago jartzerik. Bai. Estebaneko lako toke espezial hori zekak, ondo asmatzeik genian hor ikusgarri jabek. Berdinketaren bila, hirugarren joko honetan. Eharra erantzuna, baino... Nola eraman duen, bai. atua bezala luzatuta. Ondo honeke. Hauri bai. Justo. Hortxe izango da aurrean argentinarrak. Eraman, Gordonek. Urrutia. Este gara gure. Nun jarri duen. Bejon behiola. Bai. Iker Gordonia. Eharra. Bi aurkariak aurrean zeudela ikusita. Buruz Pasatzena joan da. Eta bai. pasagin ditu. Leo Sandiuna konfiantza eta ez tekai eramatea baizik eta astintzea idek eta baita emane, Dotore. Haze pelotaka da. Aurrekoa Gaubekak, oraingoa Gordonek. Bikote bezala oso ondo ikustexia korriak, Baina urdinak nahiko bere azkenengo aukera hauek ondo aprobetxau. Orain arte set guztiak izan dira oso parekatuak. Gaubeka. Txapara. Urrutiak. Pena. Earki ideko aurreare oso ondo ide juten Iñaki. Pena txapa hau. Iñakiri ezintzaio gehiago eskatu. Ez. Zugarrizko mailan nahi de joatzen bai gaur da beste pare bat partidu eman zixiunak maila izugarri ja. Gain behar degoen dala biru hilabete pala motzen afizionetan aizala jokatzen da guain maila ontako pelota jakin hemen sartzia eta palaz hola jokatzia kriston meritua dik, Seigarrena sakez pelotak egin beharretzuen pote txiki egin duelako. Zeo zarrapatu ikor koskan bat edo eta Gordonen sakea. Justo. Emman Iker. Gaubeka, Gordon. Ezin. Bai. Estak eman dio horrengoan eskubiz. Berdinketaren bila urdinak orain, Fusto eta Urrutia. Margenik gabe jokatzen ari dira. Irabazi egin behar irusetak, bata bestearen atzetik. Hortxe du argentinarrak. Ondo, lurra bota zen, ondo. Gaubeka, pelota ona du. Baita aprobetxatu ere, Earki jarri da berriz,
Zoragarria. Bai, Esteban Gaubekaren partida. Defensan ikaragarri eta erasoan ere harrapatzen dituena begira. Bai. Olako partidu ditu grabatu da jende gaztia eakutzi nola joatu berdan pales. Gaur Esteban hoxe edekiten. Justo. Gordon, ies egindakoa. Bai. 6-7. Bukatu nahiko hauek ez nahi bizikutzi hemen inor. Bagi, gaurrian bagi zein dakaken eta ez dio nahi aukera txiki bat eman nahi. Bai, ez nahatzen baldin bada. Bai. Orain ez dira bere mailara etzuli denik, baina klase ikaragarria dauka eta Eharra pelota kada Iker. 8-6. Begira, zeinen doktore gurutzatu duen abiadura handia zeraman pilotak eta bi falta zaizkie finala harrapatzeko. Ezin. Eskerrez, ez egiat, hor asko sartzen dek eskubiz paetan kontra da eskerra intxarra aretzekak. Erbadetzuen esperoko hainbeste. Bai, baina leheno beste pare bat ikusiat hor ni nire garaian besteken itxakan, da hola ibiltzen dindu da, baina Ikerrek esker niko natuala dik, eta nik eskerra sartuko nien motel. Baina lan izugarret jitu nahi diak, hor nahi da bizpairu hori fallatu. Eharra haure erantzuna. Gaubeka. Berriz, hor leku da. Eharra Iñaki. Eharra erantzuna. Berriz. Pelota txarra dau, ezin. Errebotean lortu du. Maila osona biatzela jekemanten idean, 9-7, 3 pilota izango dituzte. Finalean sartzeko Gaubekak eta Gordonek. Txaloak Hortzelako atzelariaren zat azken sakea egitera doanean, hirugarren seteko azken sakea gutxienez. Eskatu atzelariak, Eman Ikerrek, baita Fustok ere. Erori egintzaio hori 8 eta 9. Set guztietan iritsi dira urdinak, 8. Bai, daure gor jarrikoek, gor jarrikoek hau. Txagamba pelota txarra, hor emateko ere bai. Ala jundek, ematea jundek. Baina Estebanek aukera baldin badauka, errestoan saiatuko da zirte dozarte egiten. Ondo zakatu du. Eta tantoa gainera. 9. Asko baztertu zaio. Bai, ez egiat usteko ere motxa guan gaina, zake motxa, eskerpa eta jota erten inguan. Indar gutxi zeraman. Bai. Tanto honek ere asko balio du, ikaragarri. 9. Sakea Iñaki Urrutiak. Irabazten baldin badute, bizirik egongo dira. Bestela bukatu egingo da partida. Hortxe du Fustok. Ez dira zer egin pilotari Gaubeka. Urrutia gondo. Berriz ere bai. Eutsi horri ere. Hirugarrena orain Fustoren txanda. Fustok ezkerka da. Aurre gelituko zaio. Errebotera doa. Oso zaila izango da hortik eramatea. Tantoa urdinentzat Fustok eta Urrutiak bizirik segitzen dute Mikel. Bai. Aukera harra eukidie gorriak ez dia aprobetxau eta guain jarraitu inber burrukan. Da buru altzain ber da askotan horrek emateik amorrua. Bukauta ikusi egin gauza bat, bain berriro segin ber. Eta ikusin berra ber nola sartzeian laugarren setea da, laurak.
Tanto bakar batez erabaki da joko hau, aurrekoa ere bai, eta lehen da bizikoa 2 tantoz, beraz, parekotasun ikaragarria. 9-7 jundik du, ezta? Bai, Gaubekak 9 tanto egin ditu, Fustok 11. Pelota bat galdu Armintzarrak 6 argentinarrak eta Gordonek eta Urrutiak egindakoak 7 atzelari gorriak eta 6 atzelari urdinak. 225 pilotaka da, 115 Gaubekak, 108 Urrutiak, Fustok 105 eta Gordonek 97. Gaubekak eta Gordonek 2 partidak galdu egin zituzten Fusto eta Urrutiaren aurka, baina finalean izango diren Nekol eta Ibargarai gainditzeko gutxi izan dira, orain arte gai, eta horietako bat bikote hau da. 1 irabazi zieten hemen bertan Bilbon abenduaren 9. Partida gehienak 8-5 Bilbon jokatu ditu bikote honek, baina Armintzan, Sopelan eta Larrabetzun ere izan dira. Fustok eta Gordonek ere Bilbon 8-4, baina Armintzan, Zailan, Sopelan eta Gallartan ikusi dituzte bi hauek jokatzen. Pelota aukeratze lanak orain, gorriek egingo dute, aurreko seta beraiek galdu dutelako. Eta pelotak aipatzen hasita, finalerako aukeraketa datorren aste artean hilaren 2 izango da hemen, goizeko 11:30. Ez dakigu Dan Nekol hemen izango den, horretara Bai, guztia badez bat horrela. Ba, egio entrenamentu iteko intentzioak ine bai, nik usteate aukera polita ebean Zabrintzar azkenengo, larun bateako azkenengo entrenamentu iteko aukera polita dik, eta gehore frontoi bertanin, eta bai, torriko ekele uste diat. Nekol eta Ibargarai izango dira, eta beste biak berehala jakingo dugu, nortzu izango diren. Partida irabaztetik tanto batera gelditu dira Gaubeka eta Gordon 3 aukera izan da gainera. Bai. Eta orain agian asko sufritzea egokituko zaia. Aukeratu dute pilota gorriek, baina Esteban Gaubeka aldageletan sartu da, haren zain daude beste 3 kantxan, baita bi epaileak ere, Iker Gutierrez eta Ander Gutierrez. Anaiak orain arte partida lasaia izan da. Bai, inungo arazoik ez dioki, lan ondo indie. Esteban Gaubeka oraintxe atera da aldageletatik, epailea bertara zijoala, zabaldu da atea eta azaldu 40 urteko aurrelari veteranoa. Berrogeita 11 minutu final aurrekoa jokatzen hasi direnetik. Markagailua 2-1, laugarren jokoa abian Iker Gordonek jarriko du. Boteka eskarra honi ere, baina tokitxarrean jarri dio. Bai. Horrek ondo indik. Bai, txarra guanda ondo amandik. Eskubiz orain, gora. Bai, txarra ituko jek, Eskubiz eman da, zuzen zitzatorren. Ikutu orduko gora jute zaixiko jek. Eta gaizki eman orduko lurrea. Gordonen sakea bat eta huts. Urrutia. Begarra, gozo. Oso ondo, Iker. Justo. Gaubeka. Bigarrena. Justo gindikalia, dudipe. Eskuko pelota eta Estebanei eskura mantziok. Bea ide pixkador bere mailati bera, beste hirurak oso ondo dituk, da justo ide pixkador bere mailatik nahiko bera zango niendik.
ez gaixi joatzen, baina bueno, honek dana zeki uste zenbat tematika dakan. Atzera Gaubeka gauza pelota gaiztoa zen hori. Oire nun jarri iken, Tibera bidali du efektuarekin baztertuta. Oso momentu honean zegoela Esteban santziguten eta berresten ari da. 3 eta huts. Hasera hobea laugarren joko honi. Gaubekak eta Gordonek eman diote. Urrutia. Egarra erantzuna. Justo. Ondo Gaubeka zenbat pelota txarkentzen ari den. Justo. Barrura ederki. Urrutia. Hori ere nola kondidion. Gordon. Urrutia eskatu. Egarra. Ondo Iker. Ondo. Sartu badazko ere, ondo egin du. Hori ez. Bai. Nire ustez airea zartzeko euan erresa, baino aukeran naio airea. Juston pelotaka ona izan dek. Set honetako lehen da biziko sakea izango da Iñaki Urrutiarentzat. Atera du Armintzarrak. Gordon, Fusto. Ezkerka da. Urrutia. Hau ere ia eraman zuen. 2 eta 3. Berdinketaren bila Urdinak. Huts orain Gaubekak. Bai. Gutxi indizkik, Ederki jarri du sakea 6 inguru horretan bere herrikideak Iñaki Urrutiak. Berdinduta daude markagailuan. Sakea Urrutiak. Errestoa Gaubekak. Justo. Egarra sartu ikor zuloa. Zuloa sartu ikonek. 4 eta 3. Hiru eta huts galtzen hasi dira, baina 4 tanto jarraian egin dituzte gero. Bai, momento latza guan behar jentzate, baina buelta mantziotek. Utzi Gaubekak. Eraman, naiz eta toki gutxi zeukan Gordonek, ondo orain Fusto. Baita Gaubeka ere. Ies egin dio. Oskarrena. Fusto eta Urrutiarentzat. Bai, bost eta utzeko partziala, Urrutiaren sakea. Gaubeka. Justo. Ona pelotaka da. Urrutia. Ezki jarri da orain eta 6 jarraian. Bai. Bai, momentu txarra ditu pasatzen gorriak. Partidoko lehen da bizikua, Bakoitza gutza egite pare bat indizkie eta laugarren zeta 0 buelta mantziote Gurdinak. Utzi orain Gaubekak. Urrutia. Ondo.
Justo. Beharra eskerretik eskerrea, Gora. gora. 7-3. Kantuak erraz doaz orain. Bai, aldatu indek hemen, partidua. Aldatu indek partidua. Argi. Eni esango Urdinak ikusgarri batzen nahi dian ikan, ez da? Urdinak bere mailan nahi ditu partidu osoko mailan. Gorriak etorritu pixka bera nik uste dut. Atzera Estebanek. Urrutia. Hau ez da kokiltzen. Gaubeka. Orain bai. Urrean Fusto. Gora. Gordonek. Lau pelota utxegin bizituen, set honetan. Bai. Eta ez momentu hona, geho bosgarren setearen nola orkestea izen, ire buruare ze konfiantzakin, da... Ia. Gaubeka. Okaldi egin nahi zuela iruditzen zait. Nire bai, agitu zaiak. Justo. Kanpora. Bai. Iker jogatzen ahiuan partido izugarria irutu zaiak, nik esango nian behin ikusi zioten partidu gonena, eta laugarrengo set honetan ziero gertu dek. Ez egiate hor guainikan hirugarrengo setian behatzi eta zazpi hortan gehatu dan, ez da askotan buruare hortxe gehatze zaik eta hor jakin inberde gortik ateatzen. Ez horrek eragina eukidun bere buruan, baina ziero gertu dek. Bosteun pilota gati pasa berriak dira. Justo. Nik uste ja boskarrenean pensatzen ari direla horiak. Bai, nike bai. Bueno, baina argi jortzi egintzat. Urrutia. Justo ondo utzitakoa. Urrutia. Ondo eskatuta, Iñaki. Eta handia egin dio Ikerri. Justo. Gara pelotaka da. Ora, bukatu da laugarrena, boskarrenak erabakiko du. Goiti behar agindu bikote batek, goiti gora besteak. Eta berdinduta iritsiko dira. Azkenekora, 3 eta 8. Aurretik hasi dira gainera. Bai, 3 eta 8 eta 10 eta 8ko partia da, Ikusin berbain bosgarrengoa nola sartzian laurak. Urdinak basekiu, urdina tope, illa finaletik kanpore ikusiko dituan. Eta gorriak, hor Esteban pixka nik uste diat hor lan pixkatin berdik aldageletan, Ikerrekin, animuak, astindu txiki bat eman, mutilai bildurrak kendu eta nola da gora bota berdik Iker. Zeba bera etorri dek. Eta ez diat uste fiziko arazu izangoan ikan, nik uste diat hor buruz guen ikan irugarrengo seteko, utzegit hortaz pentsatzen eko ala. Hori astu berraziok eta guain partio guztien idun egin behar. Izugarrizko maila mandiuk eta horta hueltatu berdek. 2 eta 8 irabazten hasi dira Gaubeka Gordon. Eta hirugarrenean 9 eta 7 aurreratu dira. Tenisean 3 match ball, esango lukete. Izan dituztela eta 3 alferrik galdu dituzte. 526 pilotaka da, 144 Gaubekak, 123 Fustok eta Urrutiak, eta 116 Gordonek. Fusto gola zetorrek, leheno gutxina, guain nahi deia bigarren zio. Partidu dukatzeako, irabazte baik, ez aurrena jarri. 14 tanto egin ditu Gaubekak 11. Artzelarietan, hots desente pilatu du Iker Gordonek azkeneko joko honetan, eta Urrutiak egindakoak 7 ditu eta
Galdutakoak beste 7. Pilota zaleak zain, Oskarren jokoak zer eskainiko. Irabazten duen bikoteak datorren larun batean Nekol eta Ibar Garairen kontra jokatuko du. Hemen bertan, arratsaldeko 5:00 zuzenean ikusteko aukera izango duzue hemen Euskal Telebistaren 4. katean. Lau protagonistak, laurreko honetakoak kantxan dira. Ordu bete eta 3 minutu pelota jokatzen hasi direnetik. Hasi da bosgarrena, Gordonen sakea. Justo Gordon. Iritsi da Argentinarra, ondo pasado Estebanek. Aurrelariak nor menderatuko. Justo. Ez. Urdin nintzat aurrenekoa. Lanak izan dituzte mugitzeko. Eta indarrak gero eta eskaxago. Bai, gero esan dio, hasierare oso gogorrak bidiela eta 5. zetan hemen antzeman godek. Luze. Opariak hemen gaizti. Ateako dituk, Iker Gordon. Urrutia. Esteban. Manda atzeratu du justo, gau ere bai. Aire. Hirugarrena jarraian Argentinarrak, Esteban. Antxe, joditu lauon, ezkerrez. Gordon, erdira, Urrutia. Gau beka sartu da. Urrutia. Hortxe du justo. Onda. Txapa, behasi zuen ba, gehiago. Ondo enpalatutakoa izan baita. Tanto gehiena bereiek agindu dute. Bai. Hortxe jastea jundek, Bi eta bat gorriak aurretik. Gau beka. Ez du enpalatu. Hori ondo zio. Egarra, gozo. Haure bai, fustona. Ointxe ari da. Bai, nik hoxe pentsatu diapa. Ointxe ari da pelota hori bezala astintzen. Ezker esku dira. Lagintzen, ikusten dek, noen laubia nahi dek. Orain Gordonek, Bina. Oantxe dek justo bere joko egiten. Bera agintzen, dantzan jartzen, aurkariak 5. gozetian, baina alare, bai, ez dik inungo desastrekin da partidua mantendu dek. Geolaunak, lan oso ona intziok, Oso ona. Eta oantxe ematen dek, oantxe egidek bere karta joatzen. Baina, bueno, Bina ziztik, oaindik hemen asko faltadek, eta Estebanek, eta Laurak zer esan asko emango je. Urrutiaren sakea, gau beka. Gordon. Arkiziok hori, ondo inaki. Oire bai, Zuloa. Oso ondo Esteban, bi jarraian inbizik oso antzekuak, Hala bezarin ondo jarri duen oain ere pala Urrutiak. Bai, gozo. Jarri eta ia frontizean ipinituta. Da altura eman, da oso ondo.
3-2. Partido oso nahi guztien egituko, Bai. Eskura. Ederki pasadu Estebanek. Urrutia. Eskatu eta utzi. Justo Iñakiri. Hortxe du argentinarrak. Antxe ematen ari da, pelotak adarik latzenak. Abiadura gehien, azken setonetako pelotak adatan. Hore, berdin zugak ungueken, seinali emateik, Urrutia. Egarra, Esteban. Ondo Iñaki. Laugarrena gorrientzat. Oso bat gehiago ematea falta izan zaio. Pelotara hobeto iris zedin. Labur gelditu zaio. Lau eta 3. Ondo zigori. Atzera Pustok. Ondo Iker, Niko indik. Azpitik orain Pustok. Ondo. Beste bat. Eutsi Estebanek, ezkerrez Pusto. Oraintxe harri da erritmo hartzen. Pelota digo nena. Bai, eharraz itxakan ba. Eharraz itxakan ez txikitzeko. Jendean aguantxe, bero zioak, Bai, jendearen marmarran. Bai, danak bulle indie. Ez genia, espero inorrek eta hola gautze egiten bat. Bost eta 3. Beste hainbeste behar dituzte. Finalean sartzeko gorriek. EUBK. Ondo. Ondo ez oso ondo. Hauneke bai. Erori egitzaio Pustari. Bai, justu gorak haindik, baina gero iru utze egite. Bai, erraz samarrak. Jokuan gora haindik da iru utze egite nabarmen samarrak indixi. Hiru tanto jarraian egin dituzte EUBKak eta Gordonek. Hor Ikerek kiston pelota amandik, lurretikan. Esteban eharra, haure, azpitikan defentsa latza. Justo ezker hor maikututa oso Ondo. Txokoti zabalera, etorri eta bi pelota eraman ditu. Estebanek, bai, lan eharra indik defentsa guaine. Eta Urrutia partida ikaragarria jokatzen. Bai. Putz berriro Justok, 7 eta 3. Ondoen jokatzen ari zenean. Estebanek izugarrizko lan egiten nahi dek, izugarria. Baina honek etziagan, etzerrez, behantzat bintzat. Beste hozen nintzat, bai, baina behantzat batez. 7 eta 3, animoak urdinei publikoak bukaira ere orekatu ikusi nahi ditute. Bai. Nintzea jendia goi nahi dik pixkat, emozio gehiago nahi dik. Baina gorriak ez. Gorriak amarren nahi iritsi lemailen. Justo. Bihurritutakoa pelota. Bai. Bihurritutakoa. Bai. Oso ondo jarri dik horre. Lau eta 7. Sakea Urrutiak aterako du. Jendeari isiltzeko eskatu dio. Bai, ez nago, kontu batu. Estebanek. Justo.
Gaubeka. Urrutia. Esku zen Marinetik. Gordon. Eharra gaure, Eharra gaure. 5 eta 7. Botara ziten di gor eskerpaetia. Pilotak hori asko esautze dira. Hor paetatik ez gertetzen pelota hori dana ikin berdiok oso txarra dek. Errekuperatu ditu, lehen galdutako 2 tanto orain, Fustok, 5 eta 7. Bai, hortxe zebestik, ez 2 tanton aldia, Ondo. Bai, ondo Iker. Gaure, txarra. 6 eta 7. Bai, emozioa jendiak hementzekak. 3 eta 2 amaitu ziren euren arteko ligaskako 2 partidak. Emaitza horrekin amaituko da gaurkoa ere, gaurkoa garrantzia handiagoa du, baina ez dakigu noren alde. Eroriko den, luze. Sakez falta egin du. Bai. Este momentu harra, motel. Este momentu ona. 3 falta. Bai, esti Messi Iñakik, Ostra, gorra, golako momentu batia, baina, bueno, guendik gehatzen dek, finala. Urrutia. Ondo. Baita honeke. Gaubeka. Justo. Eharra. Hortxe du, bila joatekoa. Eharra, hau. Ondo, Iritsi da, Iker. Bai. Justo, botera. Lehen eskatu eta utzi egiten zuen Fustok orain bera sartzen da. Usteko untzunarren. Ondo, Esteban. Tanto, 9. Bai, Fustore hor pelota txarra eguan, da botelazter altura askokin sartu dek, da oso zaila dek hori. Usteko ere eguan Eharra. Lehen 3 aukera izan dituzte irabazteko. Orain lau izango dituzte. Bai. Lau pelota, 3 txegin ditzakete. Gorriak emerita ondila sekatek, Bita utziraz eta bina jarri eta guain hola jartzia merita ondiko final horrekoa. Baina bukatu inberlanak. Bukatu dituzte, 10. Gaubekak eta Gordonek egin dute eta finalean beraiek izango dira Mekol eta Gordonen kontra. Bai, eta bueno, merezimentu osoz, baina urdinak lan ona indie. Eta bai, gorriak nik uste diate Estebanek izugarrizko final horreko indik, nik uste diate emarkatzeko itakoa. Eta Ikerreke hor utzune aldi txiki eruki 4. setian, da gero beste lausetak oso maila altuan goatu. Bueno, arnaz pixka bat Bai. Zarra nekautaziok. Zorionak, Esteban. Eskerrik asko. Lo cerca que estaba y lo que ha costado. Muchísimo. La verdad es que ha parecido que ya estaba con el 2-0, creo que nos hemos puesto 9-7 o así también. Pero hay que hacer el 10, el 10º y joder. He tenido ahí 2 para acabar, pero ya entra el nervio y el brazo no te va y hasta ahora, hasta este último tanto. Bueno, has defendido como un león. Sí, la verdad es que sí. Yo creo que hemos empezado muy bien y atacando también, pero en el tercero y cuarto han llevado ellos la iniciativa y se ha visto pues, que nos han dado un repaso, sobre todo el cuarto. Y en el quinto, bueno, a base de pelear, Iker igual, yo creo que le he visto igual algo tensionado, no le iba el brazo y bueno, he hecho lo que he podido y bueno, entre los dos al final hemos sacado adelante el partido. El más joven, el de tu pueblo, ese sí que parece que tiene la tuya. Sí, la verdad es que es muy frío, ¿no? Por dentro yo no sé cómo estaría, pero la verdad es que es un gran pelotari y tiene un gran futuro por delante y aparentemente eso, ¿no? Se le ve tranquilo, hace muchas buenas y hay que buscarle las cosquillas y meterle la pelota muy dentro para que la falle. Bueno, ya sabéis que tenéis contra Necol y Bargaray, ya les ganasteis en la liguilla. ¿Cómo llegáis? Sí, pues la verdad es que con el partido de hoy muy alto de moral, ¿no? La verdad es que
ya estoy sin problemas de hombro y la verdad es que estoy gozando, estoy disfrutando otra vez jugando como hacía tiempo y la verdad es que yo me veo muy bien, a ver si entrenamos fuerte esta semana y les damos pa'l pelo. Muy bien, gracias. A vosotros, que asko. Entzun duzue, irabazteko intentzio guztiarekin etorriko dira Esteban Gaubeka eta Iker Gordon, eta gaur momentu batzutan egindako oker txiki horiek ere zuzentzeko denbora izango dute astean zehar. Lehen aipatu dugu, Mikel, behar bada Gordonek buruan hirugarren set horretan utzi egindako aukera edo ibiliko zuela, pixka bat urduri edo jarri dela eta behera egin duela, baina bueno, azkeneko setean konpondu dute. Hor dituzue datuak, Fustok 19 tanto egin ditu, Gaubekak 14. 8 tanto egin ditu Gordonek, 7 urrutiak, galdutako gehiago. Soapeloztarrak 15. 673 pilotakadako neurketa izan da, gehien Gaubekak 182, Fustok 2 gutxiago 180. Partida gogorra izan da, ordu bete eta laurden pasatxo. Mikel Aierbe datorren larun bat arte. Bai, oidek. Arratsaldeko 5etan Euskal Telebistaren 4. katean izango gara zuzenean. Kutxabank Ligako finala ikusteko Nekol eta Ibargarai, Gaubeka eta Gordonen aurka. Datorren astera arte, agur!